Busturialdean erlijioa kasten ari dira. Erlijioen mapa bat burutu dute giza eskubidekoek ikuspegi eta Pedro Arrupe Institutuaren eskutik egindako inkesta batean. Horren arabera, erlijio musulman, katoliko eta ortodoxoak hasi egin dira. Euskadiko erlijioaren lehen mapa honek hazkunde bat nabaritu izan du. Izan ere, 23% baino ez da identifikatzen eszeptiko bezala. Beraz, 67%ak erlijio batean sinesten du, Busturialde eta Lea Artibai eskualdeei dagokienez. Herriei dagokienez berriz, erlijio katolikoak honela sakabanatzen dira ehunekoetan. Markinan 63,4, 3.100 pertsona ingururekin. Lekeition 68,4, 4.967 pertsonek. Ondarrun 66,9, 5.625 pertsonekin. Bermeon berriz 67,1ak sinesten du, 11.201 pertsonekin, eta Gernikan 65ak 11.000 pertsona baino apur bat gehiagok sinesten du erlijioa. Herrialde bakoitzean 3% artean musulmanak dira. Eta datuen arabera Lea Artibaien daude gehienak.